25 urte bete ditu Kimetz elkarteak eta ekitaldi batekin ospatu nahi izan dute. Elkarteko kidez gain, Miren Elgarresta, Aldundiko berdintasun zuzendaria, Jose Miguel Santamaria Ordiziako alkatea eta udaleko beste zenbait ordezkari izan ziren bertan. Kimetzen historiari errepasoa egin zioten. Hasiera ja pixkat astuta daukagu, baino hasi ginen bilera batzuk egiten Kristina edukadora sozial o berdintasun teknikaria bezala, konbokatu zuen bilera batzuetara eta han elkartu ginen emakume batzuk eta handik sortu zen idea o asmoa zen elkarte bat egitea, sortzea. Eta hola 1913an sortu zen Kimetz. 1993tik 2018ra asko aldatu dira emakumeen aldarrikapenak eta hauekin Kimetz elkartea. Guk esaten dugu, hasieratik honea begirada atzeaka egiten badeu, ez daukagula ezer ikusirik nola ginen lehen hau eta nola gea orain, hori guk ikusten duguna da, ikusten gure ibilbide honetan, igual bi hitzak izan die importanteak, Bat da, ahalduntzea prozesua, eta bestea da generoa, ikuspuntua hori jartzea, enfoke de genero esaten dana, eta horrekin aldatu dugu bai gure begirada, gure egoera ikasten nola gare gizarte honetan eta zer gauzak egin baditugu hori aldatzeko, Hasieran adibidez, hitza feminismoa zan un poco como izkutatuta, Baina gaur egun ja saldu da de pleno, gure elkarten ere baita eta gure lana da bide hortatik, eta orduan ikustea ze gauzak dana da positibo, feminismo kontutan eukita, guk aldarrikatzeko gure eskubideak, emakume bezala. 25 urte hauetan, Kimetzek bere lekua egin du Ordiziako herri bizitzan. Hala ere, jendearen gana iristea da beraien erronka nagusia. Elkarte bezala, nik uste dut jakitzea ber nola egin, emakumei gerturatzeko gure taldeai badakigu emakume gazteak horiek ez dietorriko gure gana, hori garbie dau. Baina bai dago hor beste emakumek 45 urtetik igual aurrea bai etorri deikela. Baina, garbi dakagu ere baita, gizarte honetan bakoitza dauke interesak desberdine eta prioridadek ere baita. Orduan, bai animatzen deu emakume horiei gerturatzea eta lan egitea gurekin hildo horretatik,